Kaixo, arratsaldeon, hemen gaituzue astero bezala berbalapiko irratsaioa eskaintzeko prest. Gaurkoan, gure proiektuaren zatitxo baten berri emango dizuegu. Baita eguraldi, menua, agenda eta urtebetetzeak ere. Bukatzeko gaurko irratsaioko asmakizunak egiteaz gain, joan den asteko irabazleen berri ere emango dizuegu. Hau guztia abesti politez apaindurik eskaintzeko prest gaituzue. Beraz, 3-2-1, aurrera ekipo! Hasteko, korrikako proiektuaren barne euskararekiko egindako neurketen berri emango digute Bibian, Medi eta Ekik. Aurreko hiruhilekoan landutako proiektua korrikari buruzkoa izan da. Korrika Euskal Herrian euskara bultzatzeko egiten da, eta aurten azterketak euskaraz egiteko bultzada eman nahi izan dio. Gure erronka, HH-koei korrika txiki antolatzen laguntzea izan zen, eta benetan zoragarria izan zen. Korrika ofizialean parte hartzeko aukera ere izan genuen, hau bizipen polita izan genuena. Honekin batera, euskararen neurketak ere egin genituen eskolako, sarrera, patio eta jangela orduetan. Eta hemen ateratako emaitzen berri emango dizuegu gaurkoan. Kartel batzuk utzi dizkizuegu genetan. Zuek neurketak hauen egunekoak gutxi gora bera kalkulatzeko. Baita, Elgoibarren euskara erabileraren egunekoak ateratzeko. Eta guk emandako portzentaiekin konparatu beharko dituzue. Ea, segela hurbiltzen den gehien neurketa hauen emaitzetara. Asmatu duzuela uste duzue? Erantzuna Elgoibarren 45,91 izan da, eta eskolan 16,02. Asmatu alduzue? Emaitzak ikusita pixka eta malgarriak direla iruditzen zaigu. Beraz, euskaraz gehiago hitz egitera animatzen zaituztegu. Lan bikaina, eskerrik asko. Ondoren, gaur eta asteburuari begira egingo duen eguraldia aipatuko digute Joara eta Haizeak. Aurrera! Gaur euria egingo du, 8 gradu egongo dira eta aterkiarekin egon beharko zarete. Baina ez egun osoa, arratsaldean 4etan gutxi gora bera eguzkia aterako da, eta temperatura 14 gradutara igoko da. Larun batean aterkia eraman beharko dituzue. Euria egingo du eta 19 gradu izango ditugu, baina arratsalde gaualderako 6 gradutara jaitsiko da. Igandean ere euria egingo du eta 21 gradu egin ostean 13 gradutara jaitsiko da. Jarraian, biharko eta etzirako jangelako menua aipatuko dizuegu. Aurrera Maialen eta Dani. Bihar lehenengo platerrerako arroza tomatearekin izango dugu, eta bigarrena legatz freskoa labean patata panaderekin. Postrerako fruta izango dugu. Etzi lehenengo platerrerako fideo ekologikoen sopa egongo da. Bigarren platerrerako urdai azpikoa eta patata tortilla tomate freskoarekin. Eta postrerako fruta egongo da. On egin guztioi. Esateko ere badu jangelako jarrera, zarata eta abar ere kontrolatu egin behar ditugula. Jangelako begiralea gure errespetua merezi dutelako eta giro hobeagoa izan da lasaiago bazkalduko dugulako. Ea ba, denon artean giro bikaina lortzen dugun jangela garaian. Eskerrik asko!
Oraingoan giroa alaitzeko txiste batzuk botako ditugu. Aurrera, Josef! Memil eskolan dago eta irakasleak hau esaten dio. 5 sagar ditut esku batean eta bestean 2. Zer daukat esku handiak? Handler traje elegante batekin doa eta Oñatzek hau esaten dio. Nora zoaz hain elegante? Okulistarengana esaten dio Handlerrek. Orduan Oñatzek esaten dio. Ez da joan behar hain elegante. Eta Handlerrek esaten dio. Okulistak esan dit graduatu egingo didatela. Jarraian, apirilaren 24tik 30 urteak betetzen dituzten lagunen berri emango digute Luziak eta Anderrek. Aurrera, bikote! Aste honetan urteak betetzen dituztenei zoriontzera goaz orain. HHko urte betetzeekin hasiko gara. HH2ko Jasmin Afkirrek 3 urte beteko ditu apirilaren 25ean. HH3ko Jaion Ainara Puguantxiri Paragirrek apirilaren 27ean 4 urte beteko ditu. HH4ko Raian Benberrajek apirilaren 29ean 5 urte beteko ditu. HH5ko Timur Muhammad Sarwarrek apirilaren 28ean 6 urte beteko ditu. Jarraian LH-koen txanda. LH3beko Julen Blanquez Martinsek apirilaren 29ean 9 urte beteko ditu. LH4beko Jamal Yagoubik apirilaren 29ean 10 urte beteko ditu. Eta LH4deko Javier Francisco Lázaro Martínezek apirilaren 28ean 11 urte beteko ditu. Zoriona guztioi eta musu handi bana denoi. Ondoren, eskolako agendaren berri emango digute Sarek eta Josefek. Apirilaren 26an emakume ingenierien artean tailer bat antolatu da 10:04 LH6 gelakoentzat. Eta LH4 gelakoentzat demo saioak izango dira goizeko 9etan material gelan. Apirilaren 29an LH2koek ipon kontalaria 9:30 izango dute. LH4B gelakoentzat urtsintxekoekin jolasak 9:00 11:00 eta LH4Akoentzat berriz ordu 2:00 4:00. Apirilaren 30ean LH3dekoak eguneko zentrora jungo dira eta LH4B eta LH4A urtsintxakoekin jolasak izango dituzte apirilaren 29ean bezala. Ederto, bikote, eskerrik asko informazioagatik. Ondoren, Inesek, Unaiek eta Ibanek herriko ekintzen berri emango digute. Aurrera! Splastik shoa ekain baitozen ekutzik egongo da. Aprilaren 26an, arratsaldeko 5:30 Urratzaldiko parkean. Euskarazko labur mentraien emanaldia apirilaren 24an herriko antzokian gaueko 9:00. Eta bukatzeko magia tailerra egongo da Aita Agile Areatoan 6-12 urte bitartekoentzat. Goizeko 10:00 larunbata eta igandea honetan. Gozatu eskaina hau.
Oso ondo. Eskerrik asko informazio guzti honengatik. Eta orain, joan zen asteko irratsaioko galdeketen irabazleen berri emateko unea iritsi da. 1, 2 eta 3 mailakoen artean irabazlea LH3D gelako Alejandro Jose izan da. Erantzun egokia eman duelarik semaforoa bait zen erantzuna. Eta 4, 5 eta 6 mailakoen artean LH5D gelako Maiale Langara izan da. Erantzuna zuzena Arkatza izanik. Zorionak bioi! Eta orain adi, gaurko irratsaioko asmakizunen txanda iritsi da eta. Hau da, 1, 2 eta 3 mailakoentzat asmakizuna. Beti hasten eta loditzen ari den arren ez da bere lekutik sekula ere mugitzen. Ondo entzun alduzue, berriro esango dugu. Beti hasten eta loditzen ari den arren ez da bere lekutik sekula ere mugitzen. Eta orain, 4, 5 eta 6 mailakoentzat asmakizuna. Baserrian jaioa, baserrian hasia. Mozten duenari bustitzen dio begira. Zer dela eta zer da, berriz errepikatuko dut. Baserrian jaioa, baserrian hasia. Mozten duenari bustitzen dio begira. Zer dela eta zer da. Gogoratu erantzunak txukun-txukun zuzendaritzako sarreran dauden kutxetan sartu beharko dituzuela zuen izen abizena eta gela jarriaz. Mila esker guztioi zuen arretagatik. Hau izan da 5D taldeko neska motilak prestatu dugun saioa. Gogoratu erantzunak txukun-txukun, Gogoratu datorren astean bata gelakoen txanda izango dela. Zuen gustuka izan delakoan, beste bat arte, aio!